Orain, arreta zure gorputzean jarriko duzu, eta konturatuko zara zein sensazio agertzen diren atal bakoitzean. Eseri eroso aulki batean, bizkarra zuzen eta oinak lurrean, gurutzatu gabe. Utzi eskuak izterren gainean. Itxi begiak. Hartu arnasakon bat eta bota arnasa poliki-poliki. Ipini arreta oinetan, bat ere mugitu gabe. Mentalki errepasatu behatzak banan-banan. Sentitu hankazolak, txorkatiak. Agian nabari dezakezu energiaren mugimendua behatz puntetatik. Txingurrituaren sensazioa edo taberoa. Jarri arreta astaletan, belaunetan eta izterretan. Aztertu tokiren bat gogortua duzun edo minen bat agertzen den. Hala bada, emaiozu atal horri lasaitzeko agindua. Ipini arreta pelbisean eta ipur masaietan. Ea lasai dezakezun ingurune hau are gehiago. Jarri arreta bizkarrean, sabelean eta bularrean. Agian nabari dezakezu sabelean edo esteetan mugimenduren bat. Eta bihotzaren taupadak. Ea sentitzen dituzun. Ipini arreta besoetan, ukondoak, besaurreak, eskumuturrak, eskuak. Errepasatu banan-banan atzamarrak. Agian senti dezakezu energiaren mugimendua atzamar puntetatik gora. Ipini arreta sorbaldetan, lepoan. Askatu bereziki inguru honetan gelditzen diren tentsioak. Ipini arreta aurpegian eta buruan. Ea nola sentitzen dituzun bi matraiezurrak elkartzen diren puntuak. Begiak eta betazalak, kopeta. Orain, ipini arreta zure arnasean. Sentitu nola sartzen den arnasa sudurrodietatik eta nola ateratzen den berriro. Mantendu arreta sudurrodietan. Eta amaitzeko, poliki-poliki, egoera honetatik aterako zera. Arnastu ezazu sakon berriro, eta besoak luzatzen dituzun bitartean, begiak ireki.